baskoak eta beste Bizkaiek. Garai batean 18. mendean jotzen ziren doinuak eta nolabait frantziar musikariek gure tankera gogorazten zirenak. Eta hori Eguberriko itxaropena, borratxo bat, 3 ataletan Eguberriaren mezu nagusia aldarrikatzen duena. Eguberriaren mezu handiena hori baita, itxaropena.
Eguberri ez di. Maximo Baratas Gasteiztarrak idatzi zuen, ez bat ditxo, eta dantza txiki baten tankera. Eskerrik asko, baina orain ja protagonistak izango dira, mendia ezotzeko lagunak, zatozten, zerez, mendiko kantaria. Zure goza karrikatik entzuten dudanean, zoizka, alegre, Rikoaren poza, Jesusen poza hori aipatzen da askotan, ez da? Hori entzuten dugunean, deitu egiten dugu. Eta bigarrena, bi Jesu. Jesu bidatxua, alnazazu, eta barkaton bat da, zera, mezaren errituaren atal bat oso fina, eta izango ditu bi bakarrako, Arantxa Zilanda eta Alizia Telletxea. Baina, aurrena, hori dana, zuzentzeko, eta gogo gurekin, Jon Irazoki.
sortuak, Federico Moreno Torroak sortuak, ez da hor, beste urtetan hemen gauten da, baina gaixori dago, bizkarko miniztu bai, ari eskitiko izitu gure.
izaiteten gau, 19 mende jaio zan, beraz, esan nahi du, 19 mende bali badira, gutxinez, 100 urte baditu kanta hori. Baina gaur amaiatu nahi dugu, baita ere, agurtzeko urte askotan gurekin egon den persona bat eta gaur entzule dugu. Kantatuko dute ben, handi azpizarrek, eta Alicia Telletxeak baina urte askotan kantatu izan du, Mañoli Azbestegiek, eta ja utzi du, ustotiz, erazki dago, eta hemen egoteko ezan, Mañoli, estás por allí? Oh,
Gabonikoa, beste bia biztik eterzikoa, ez da egu berri kanta bat. Gabonekin zikusea daukana, bai. Gaboneko afarion bat, biazte, letra xere. Gabonekuna da egun laburra erlojuetan bakarrik. Ez dut eukiten iluntzerako belaun gixetan entarrik. Thank you.
Iritsi dira programaren azkeneko gara, eta hori dugunez, zein izango da, berengo portalia. Berengo portalo da, nagusitea gurenetan, esan dugu horra gola mamia gugarberen mezuaren mamia, eta uste, behin baina bai patu da, ez da sonarik, Xalba Arriala izango da bakarreko, baina berak kantatzen du 8 kortan, zera aproposan daude eta hitzak musikarekin. Askotan, askotan hitza daude, batetik eta musika bestetik. Bateratxo. Elgi Xalba. Hemengo portari, ayuda, Jesus no.
orkesta bat, Olentzero, Javier Guzmán moldaketa batean, oso daude. Eskerrik asko. Mendi desbatzari, konbidatzeagatik eta zuei etortzeagatik.